Egunon, eta eskerrik asko gure deiari erantzun izanagatik. Gaurkoan, bigarren urte antolatu dugun etxekoa kanpainaren berri emateko asmoa dugu. Gipuzkoako Foru Aldundia etorkizuna eraikitzeko egiten ari den apustuaren barruan, ezinbestekoa da lehen sektorea. Ezinbestekoa da, ekonomia indartsu bat izateko gure lurraldean, ezinbestekoa da kalitatezko produktu eta lehengaiak izan ditzaun. Klima aldaketa, hain sonatu den klima aldaketa honi aurre egiteko ere, eta ingurugiro eta paisai egoki bat kudeatzeko ere ezinbestekoa da lehen sektorea, eta baita ere ezinbestekoa da lurralde oreka eta landa ingurunearen dinamismoa eta bizi kalitate hori bermatzeko ere. Konpromiso politiko horren erakusle da, ekonomia departamentuko ia eren bat, 39 milioi, lehen sektorera eta natur ingurunera bultzatzera bideratzen ditugula. Lehen sektorearen sustapen lan hori, epe labur, epe ertain eta epe luze baten egiten dugu. Epe laburrean adibide gisa, ondo dakizue, pandemiak izandako erasoaren ondorioz, 6-7 azpisektoreri diru-laguntza berezi batzuk jarri dizkigula azkeneko 2 urte hauetan. Epe ertainera begira, ordauzkagu urteroko diru-laguntza deialdik, inbertsioak eta egiteko baserrietan eta epe luzeago batera begira, belaunaldi aldaketa sustatzeko asmoarekin eta gaztenek programa eta beste hainbat ekimen, ezta. Lehen sektorea ezinbestekoa den bezala, ekoizleak ere ezinbestekoa dira, ze bata besterik gabe ezin bai da izan, ezta. Eta gaur hemen zaudete, alde batetik Ainhoa Artola, amezketakoa, ezin izan du etorri Patxi Otegik pandemiaren arazo honengatik, baina hemen Itziar Astigarraga, ezta? Begoña Astigarraga, Azpeitiarra, eta baita ere Mikel Izagirre Zarauztarra, eta hauek pixka baten egingo digute azaldu baita ere gero bakoitza bere esperientzia eta bere historia. Nik bukatzeko esan, ekimen hau lehen urtean ere egin gendun eta aurten ere egin gendun, ekoizleak beharrezkoa dian bezala, ekoizleekin bateak konsumitzaileak behar ditugu. Konsumitzaileak trakzionatzen du ekoizpena, ezta? Eta lehen sektorea pandemia garai honetan eta hor egonda, bertako elikagaia sortuz, eta nik uste dut afloratu edo kanporatu egin dela lehen sektorearen ezinbestekotasun edo hori, ezta. Baina nik uste dut konsumitzaileak horretaz jabetu eta kontzientzia hartu eta konsumitzaileak ere horrekoten jakin behar duela bertako produktuak konsumituz. Kanpaina honen helburua, etxekoa kanpainaren helburua hori da. Gabon garai hauetan kontzientziatzea eta Gipuzkoako gizarteari eta konsumitzaileei gogoratzea badauzkagula bertako produktuak eta bertako produktu horiek konsumitzearekin ez dela bere asebetetze bat bakarrik egiten, baizik eta gizarteari ekarpen handi bat egiten diola. Hau da, pixka bat, etxekoa kanpainaren helburua, ezta. Iruditzen baldin bazaizue, bideo batean ikusiko dugu, eta ondoren hitza pasatuko nioke bakoitzari. Etxekoak, ez daitezela falta mahaian Gabon hauetan. Etxekoak, gure baratzak, baserriak eta basoak. Bertakoak, kalitatezkoak, gureak. Gabon hauetan, eros ditzagun gure ekoizleen produktuak. Erosi geurea. Erosi Gipuzkoa, Gipuzkoako Foru Aldundia. Etxekoak, que no falten en la mesa estas navidades. Etxekoak, de nuestras huertas, baserris y bosques. De aquí, de calidad. Estas navidades, compra productos de nuestra tierra. Compra local. Compra Gipuzkoa. Diputación Foral de Gipuzkoa. Hau da, aurtengorako egin dugun bideoa. Ez da bideo bakarri, baizik egunkarietan eta bestelako soporte komunikatibotan azalduko da etxekoen berri.
Eta ez dakit, nik hitza mamun izuek pixka bat zuek nondi zatozten eta zer egiten dezuen alegia gaur saldu nahi dugun etxekoak hau benetan etxekoak dala eta hau ediala benetako ekoizleak, ez? Begoña, konta biguzu pixka bat zure esperientzia, labur. Bueno, lehen da bizi eskerrak eman, urtengo etxekoa kanpaina honetan, gure enpresa kontutan hartzeatiken, gu oso pozik gaude, bertan parte hartu deulako, eta urten gurekin konta dezutelako. Astigarraga Kitline duela 40 urte sortutako enpresa da, eta enpresa familiarra da, eta bertan ekoizte ditugu pinu egurrezko etxebarrureko altzariek. Berren produktu hauek ekoizteko erabiltze duen lehen gaie, da bertako egurre, hemen gue, Euskal Herriko basoetako pinue, gehiena Gipuzkokue, Azpeiti Azgoiti inguruko basoetako pinue, eta hortxe uneko 10 bat Markinako Bizkaikue. Eta bertako egurrekin sortzitugun altzari hauek, die egurrezko astuek, apalategilek eite ditugu, horma apalategilek, kaxak, tiraderak, kutsak eta botilategilek ekoizte ditugu. Orduan, altzari guzti haue funtzionalitate ezberdinetako balio debe, eta batiz bat etxe barruko antolamendurako balio dute, eta baitaren nola ez dekoratzeko ere bai. Guk hemen sortzen ditugun bertako egurrekin ekoizte ditugun produktu haue banatzaien bitartez herrialde ezberdinetan saltze ditugu, baina euki genuen aukera oso ona pandemi garaien online kanala lantzeko eta honekin batera gure online denda propioa sortzeko. Eta hartare guk gaur egun emate deu zerbitzu bat, edozein lekutan hemengo egurrekin ekoizteien produktu hauek erosteko aukera hori. Zartze balin bazeate www.astideko.comen, bertan daukezute aukeria, guk sortzitugun altzari hauek ikusteko eta erosteko ere bai. Eta, niz esango, azkenien irutzezat, kanpaina hauek eiteko garrantzile, oso garrantzitzu dela, beharrezku da kontzientzile lantzeko, eta kontzientzia landu berra da, gaur egun, ze bertako ekoizliek die, bertako materiakin, eroengaiekin sortuteko produktuek, kalitate ezineko produktuek ebai, moru natural baten sortuteko produktuek, kilometro zero, eta aldi berien ekonomi zirkularan kontzeptu barrun sartzen produktuek. Eta nik esango nioke jendiei urtengo gabonetan animatzeko bertako erostea, hemen gue, etxeku erostea. Baina ez gabonetan bakarri, baizik eta bere egunerokotasunien ere, ohitura hori hartu dezala, ez, bertakue kontsumitzeko. Ze azkenien denok atatzea gaira bazle, bai erosten dunak eta baita ekoizten dunak. Eta hori da, eskerrik asko berriz ere, eta jarraitu olaxe, urte askoen, kontzientzia lantzeko, kanpaina hau burutzen. Bueno, Mikel. Ni Mikel naiz, Zaraustin nator, eta, nekazara, baratzazaina naiz, barazki ekologikoak ekoizte ditut, eta, baita ere eskerrak eman, Foru Aldundiai, olako ekimen bat sortu, olako ekimen batian parte hartzeko aukera eman izanagatik. Eta, gure produktuak saltze ditugu, gu gehien bat zuzeneko salmentan enfokatzea, gaude Zarauzko Merkatu plazan, eta gero baita etxe astian behin banaketa ite deu garaiko produktuz betetako otarrak edo saskiak, banaketak ite ditugu. Eta, nire proiektua Lurreko bizia izen hau, eta sare sozialetan gaude baita. Baina, oso garrantzitsua iruditzen zait baita, olako ekimenak sortzia, gure azkenean, gure egunerokotasunean lanien enfokatuta gaude, eta, gure irudia kontsumitzailea erakusteko aukera oso nahi iruditzen zait, eta baita beste aldetik kontsumitzaileai gogoratzen juteko bertako produktuak kontsumitzean garrantzia eta daskan onurak. Así que horaxe, gustoa, ekimen honetan parte hartu izanagatik, eta... Oso ondo, eskerrik asko. Ainhoa. Bai. A ber. Ni Ainhoa Artela naiz, Amezketakoa. Beti txikitetiken baserriin bizi izan naiz. Eta oandala 3 bat urte erabaki nuen baserritik bizitzea. Eta hortako basatxerri jarri nituen.
baso libre bizitien txerrik die, eta oso ondo iruditzait ekimena, oso beharrezko iruditzait ekimena bekitea, eta bertako produktuk baloratzeko olako kanpaina egitea. Jendek, nik uste guandik jende asko kontzientziatu behar dula bertako produktuk ze baloratu eta bertako produktu konsumitzez. Azkenen, esan dan bezala ez, denak atatzea galako irabazte, bai ite dela nahi deunak eta bai eroste deunak eta gona jate nahi danak, azkenen jate deunak gehalako. Eta nik uste ezinbestekoa dela, behizikeun garaia betan bertakoa sustatzea, eta eskerrak. Oso ondo. Eskerrik asko Irugoi, eta ez dakit, zuen aldetikanen galderaren bat, edo argitasun... Erderaz? A ber, hau ez da gure fuertia, Bueno, lo decía en euskera, es el segundo año en que celebramos o organizamos la campaña Etxekoak, que lo que pretende principalmente es concienciar y sensibilizar al consumidor en estas fechas tan especiales donde, bueno, pues le damos a la comida y a la bebida, pues que tenemos productos aquí, que tenemos productos de casa, de Etxekoak, y que es la manera de no solamente satisfacer un poco con los productos locales y con la calidad, la buena calidad de los productos locales que tenemos al consumidor, sino que el consumidor sea consciente de que cuando está consumiendo producto Etxekoak, producto de aquí, está contribuyendo a bastantes más cosas, ¿no? Está contribuyendo a mantener una economía local, está contribuyendo a la gestión y el cuidado del paisaje, al cuidado del entorno, a la biodiversidad, un poco en todos esos valores o servicios ecosistémicos que el sector genera. Lo he comentado, en las épocas duras, en los momentos duros, el sector siempre ha estado ahí. En la época de la pandemia hemos visto lo esenciales que somos o es el sector, el primer sector, y de la misma manera que el productor y el baserritarra ha estado ahí en los momentos duros, creo que el consumidor también tiene que estar ahí, porque es la única manera de que siga existiendo el sector productor, y es que el consumidor consuma los productos de aquí, consuma productos Etxekoak. Galderarik? Inorkez? Hor bideozita ikusten ari denak eta... Listo? Bukatu ditugu? Venga. Basta.